Azaroaren 7an, botadurarekin mugarri handi bat jartzera goaz. Eta mugarria da, ez batetik itxasontzi eder bat egin dugulako, baizik eta itxasontzi horrek dakan esanahia berreskuratu dugulako. Juana da UNESCOn munduko urazpiko ondare guztia ordezkatzen duen ikur ofiziala, hori oso garrantzitsua da. Esan behar dut eta argitu nahi dut, itxasontzia ez dagoela guztiz bukatuta, kaskoa bai, hori da zailena, egia da. Niretik falta zaigu eta horretik ikarri dugu maketa, San Juanen maketa. Falta zaizkigu mastak egitea, ikusiko zen dituzten hor izeiak, ez da, zuaitz guzioiek, abetuak. Horiek iratitik ikarri genitu, zeretzuko bai iratik, opari emazizkiduten aspaldian. Hau da, hamarkada batean, herri batek kolektiboki egin duen bidearen emaitza. Pazientziaz, mimoz eta konfiantzaz egindako lana. Euskaldunon ekintzailetasuna baita ere adierazten du historia honek. Itsasoa zen, Kanada eta Euskadiren arteko zuria. Eta historia partekatu hori, mendeetan zehar urpean egondana, lan partekatu horri esker, uretara itzuliko da barriro laizter. Horrelakoak behar izan ditugu gaur egun garena izateko, eta etorkizunean ere behar izango ditugu. Beraz, heldu diezaiogun balio horiei, eta konfiantza osoa daukat, etorkizunean ere, hemendik beste 5 urtera, auskalo, agian gaur egun esaten ari gerana errepikatuko dute, hala izan bedi.